222 orrialde dituen 35/0 sumarioaren sententzia zentzugabekeria, astakeria, kirtenkeria hutsa da. Hau da, Espainiar justiziaren iruzur hutsa. Hori da, agerian geratu den bakarra sententzia honetan. Sententzia honen oinarri bakarra, frogatutako gertaeretan, orain 14 urte, Guardia Zibilak eta Espainiar Poliziak prestaturiko informeak dira soil-soilik. Hauek, literalki, sententzian berridatzita ageri dira. Ondoren, poliziak azken hamarkadan gehitu dituenaz gain, jakina. Orain 14 urteko jazarpen poliziala, garai hartako Audientzia Nazionaleko 5. epaitegian Baltasar Gatzon epaile zenaren instrukzioaren oinarri zena, polizia peritu zientifiko bihurtu eta ahosko bistara eraman da, ezagutu berri dugun sententziaren oinarri bakar gisa ezagutarazi zaigu. Gordinki benetan hauxe izan da 20 euskaldun espetxeratzeko eta 100 gora herriko taberna dekomisatzeko oinarri bakarra. Finean, berriro ere azpimarratzeko, justiziari egindako iruzurra, iruzur galanta. Hain da, eskandalagarria non epaimaia osatzen duten 3 epailetariko batek boto partikularra idatzi duen.